euskaraldiaren inguruan egin zen duen bideotxuet, eta kalifikatzen zen duen galtzailen dinamika moduen. Zer dala eta planteamentu hori, ez? Ez que nire uste dut, a ber, ni txapatxoa asnoa, baina uste dut txapak erin joatea nahiko rollo dala. Planteamentu berezi edala, ez? Zu parte hartzaile izan zinela, da alanda ez. Da, ni gomendatzen dut, hor topera, Euskaraldiagaz topera, baina, globalki hartzen badozun, txapa bategaz goaz. Hori, nun ikusi da, bakigu nun ikusi izan. Esan nahi dut, nahiko tristea da, joan behar izatea zure herrian, esaten, nik hizkuntza hau hitz egiten dut. Oindala 150 urte, guazen Bizkaire, 181 euskalduna zan, da gehienak monolinguak. Pasatu dira 150 eta txapatxoagaz joan bigara. Igual galtzailearen dinamika da, ez dakit.